Opa, gu nogeneko Ider eta Markel gara. Eta beste gabe guen Markelekin baitu marrazki batzuk, eta nik asmo barroket zea besti gan. Zatu, eh? Bueno. Etxea? Leio? Markel? Markel! A ver, A ver, Harry, pistak, oza, bideoki pentsatatzea edo, zeinena edo, artista edo, tituloa, oizera makila, ba? Banku bat! Perspektiba edo, jen puntu, haiz nire izakin. A ver, bixain, moratu izakin. Demora! Ezak, izakin. A ver, txin, zer dago? Zei gustezko. Leioa, lokaleko leiotik. Itxaso, olatuak. Bale, bale. Fletxa bat, txalupa bat. Abesti bat egiten gure, a ber, a ber. Borobila, erdia, bai, itxasoa, itxasoa gara. Bai! Kentazia! Ostra, eskoizta ega marrazteko. Buatu, zer da, bat? Dinosaurio bat. Zaldi bat! Mas o menos. Zaldi bat. Oizera. Torriako zaldien. Bale, año, o sea, tituloko iztemona, zer da? Pastilla da hoi. Tirita. Zaldi, zauritua. Aaaaaaa! Ay, que beaz ez zaldi. Ostia, zaldi. Biotua. Itzek, o sea, irudikau itzek. Bueno, ez daki zera gaino. Zaila. Guadal, bloqueatu naiz. Boro bil bat, gorrie. Gorrie zerbait batik da. Payaso bat, pozik. Zer? Ezan zumat. Pirritxe eta porra. Baina, abesti bada. Ze, maite zaitu dut bihota! Mendi bada, itxasoa. Bide bada. Bale, errepidea. Ze, errepidea antzetak. Ostra, bat, izten bat segundotan lehenengo. Bona, bota bai. Enara. Ausando! Txuna! Gezura dirudien arren, nik ezakit marrazen, baina diseinatzailea naiz. Eta oso ondo ditu gauza. Oso ondo, ez dut. Hori ez dut, ez dut. Nik egiten auto marrazenet, baina jokonek ez dut justiziarik egin. Eskerrik asko ikusten batik. Eta entzun mila aldiz, atope. Gaztea.